Galdera da zergatik den zerua urdina, edo zergatik ikusten dugu zerua urdina. Kontua da, eguzkitik datorren argia, argi txuria dela, eta hor barruan daude bilduta kolore desberdinetako argiak. Eta kolore desberdinetako argi hauek modu desberdinean eragiten dute inguruko objektuekin. Zergatik, elkarren artean ere desberdinak direlako. Pentsatu behar dugu argia uinak direla, eta uin hauek desberdinak dira kolore desberdinak direnean. Beraien desberdintasuna da uin luzera. Pentsatu, olatuak direla eta olatuen gandorren arteko distantzia hori da uin luzera. Orduan, kolore desberdinetako argiek uin luzera desberdina dute. Eta zerbaitekin topo egiten dutenean, modu desberdinean jokatzen dute. Esaterako, eguzkitik datorren argia atmosferan sartzen denean, partikula asko daude, urtanta asko, eta argiak urtanta horiek zeharkatu behar ditu. Kolore gorriko eta horiko edo laranjako izpiak ia ez dira desbideratzen, baina urdinak eta moreak bai, pila bat. Orduan, pentsatu behar dugu argi gorria eta horia ia zuzen mantentzen den bitartean, urdina eta morea etengabe desbideratzen direla. Eta iristen da momentu bat dirudiena zeruko toki guztietatik datorrela argi urdin hori eta morea. Guk urdina ikusten dugu eta ez more, alde batetik eguzkitik datorren argian argi urdin gehiago dagoelako, eta bestetik gure begiak sentikorragoak direlako argi urdinaren inguruan, morea ez dute hain ongi ikusten. Bigarren galdera da, eta zergatik ikusten dugu gorri ilunabarra? Ilunabarrean argiak gugana iristeko askoz ere atmosfera gehiago zeharkatu behar du, eguzki askoz baxuago aurkitzen delako. Partikula pila bat daude, eta naiz eta argi gorria eta laranja oso gutxi desbideratu, horren beste partikula izan da, desbideraketa hori nabaria da. Eta argi gorria eta laranja zabaldu egiten dira zeruan, eta horregatik ikusten dugu zerumuga inguru hori laranja, gorria edo arrosa.